Egunon, eskerrik asko, etortzagatik, e, bueno, gaur Kongresu eta Senatuko zerrendaburuak bildu gara hemen, Euskal Herria bilduko Kongresuko eta Senatuko zerrendaburuak bilbon bildu gara, ezkerreko zubiran istok Madrilen ordezkaritza indartzua izatea inoiz baino beharrezkoa dela aldarrikatzeko. Beste behin ikusten dezuten bezala, Euskal Herria bilduk talde anitza komprometikua eta prestatua osatu dugu. Euskal Herritarron eskubideak ozen defendatzeko eta estatuko involuzio hotsei determinazioz aurre egiteko gaitasuna duen taldea. Pandemiak, gerrak, prezioen igoera orokortuak eta krisi klimatikoak jotako lege gintzalde batetik gatoz, eta aurrean ditugun erronkak ere ez dira motz geratzen honen aurrean. Horretarako, uste dugu ezinbestekoa dela, Euskal Herria Bilduren Kongresu eta Senatuko ordezkariok martxan jarri dugun bideari jarraipena ematea ustailaren hogeita iruan. Lau urteotan, Madrilen egongaren egon lau urteotan, frogatu dugu Euskal Herritarron interesak lehen estenditugula beste ezeren gainetik. Frogatu dugu Euskal Herritarren ongizateak gidatzen gaituela beti, eta argi esan dezakegu bidean oztopo ugari jarri dizkiguten aurren, arren, ez dutela lortu itzeman genituen helburuetatik gure jarduna aldentzea. Frogatu dugu badugula ezberdinekin negoziatzeko eta akordioak egiteko gaitasuna eta emandako hitza betetzen dugula. Frogatu dugu berriro esaten duguna eta egiten duguna bat dato zela. Duela gutxi arte zinezkoak ziruditen hainbat gauza, hainbat akordio esanguratsuak erdietsi lortu ditugu urte hauetan, alokairoen prezioa mugatzea eta tensionatutako erenuak izendatzea, albidetzen duen etxe bizitza legea adibidez, kotizazio gabeko pentsioen eta alargun pentsioen eta gutxieneko soldataren igoera, edota frankismoaren biktimei merezi duten erreparazioa bermatzen diren eta memoria guneak sortzeko bitartekoak eskaintzen dituen memoria legea baita ere elektrika, banku eta fortuna handiei ezarritako zergak Euskal Ogasunen esku uztea edota enpresen deslokalizazioak saiesteko eta jasotako laguntza publikoak itzultzeko neurriak ere lortu ditugu. Amarkadetan, zintzilik zeuden eskumenak ere, gazteizko edo iruñako gobernuen esku ustea lortu dugu. Azken finean, herritarren bizibaldintzak, hobetzeko neurri hoiek guztiak ez lirateke posible izango ezker subiranistaren indar eta bultzadari gabe. Horregatik argi diogu estela gobernu aurrekoiarik egongo ezkerreko subiraniston parte hartzeri gabe Katalunia eta Euskal Herriko independent, ezkerreko independentismori gabe ez dagoela gobernu aurrerako irik estatu espainolean. Legegintzaldiaren giltza izan gara, laburteotan, eta ustailaren nogeita iruko hauteskundetan erabaki garriagoak izateko borondatearekin aurkezten gara berriro. Gure hizkuntza eta gure kultura defendatuko ditugu iraganera eta zuri beltzera eraman nahi gaituztenen aurrean. Euskal Herria Bildu indartsua delako euskuinari aurre egiteko eta ezkerreko politiketan sakontzeko berme bakarra. Azken finean gu ez bagaude, beste inork ez dituelako defendatuko Euskal herritarren eskubide eta interesak ezkerretik ambizioz eta ausardiarekin. Gureak, gureak ez dira hitz utxak, ez dira promesa faltsuak, herritarrek ongi baino hobeto dakite guzti hori, guk proposamenak ditugu, egindakoak babesten gaitu eta gure ibilbideak babesten gaitu. Euskal herritarrei hitza eman genien, eskura genuen guztia egingo genuela haien bizi baldintzak hobetzeko. Eta horrela egin dugu, tinko, herri interesak, alderdi interesei gainetik jarrita. Maiatzaren hogeita sortzian, ziklo politiko berri bati hasiera eman genion, Egu Euskal Herriko lehen indar politikoa bihurtuta, irureunda iruro geita bos mila herritarren botoari esker. Uztailaren hogeita iruan, partida hori bigarren partida horren bigarren zatia jokatuko dugu, horregatik da hain garrantzitsua oraingoan ere Euskal Herritarren babesa jasotzea. Indar gehiago behar dugu, egiturazko aldaketa sakonak aurrera eraman ahal izateko, indar gehiago behar dugu elite aberatzen eta gehiengo sozialen arteko arrakala handitzen jarraitzen duen sistema ekonomiko hau goitik bera eraldatzeko eta duintasunez bizi ahal izateko. Datozen asteotan, jokoan asko dago herri honetan gure eskubide nazionalak, langileen eskubideak, funtsean gehiengo sozialaren eta langileen bizi baldintzak daudelako jokoan. Ez izan zalantzarik guk ez diegu utxik egingo eta ustailaren hogeita iruan berriro egingo dugu guztion artean egingo dugu ustailak hogeita iru irrifarrak zabaltzeko tartea izango dugu eta berriro berriro gau magiko bat biziko dugu eskarik asko. Egun on gustei hoi. Hoi. Hemos reunido en Bilbao a los candidatos y candidatas que compondrán las listas de Euskal Herria Bildu al Congreso y al Senado para la cita electoral del próximo 23 de julio. Euskal Herria Bildu ha logrado conformar otra vez Un grupo plural y comprometido, dispuesto a defender con determinación los derechos del pueblo vasco en general y de los trabajadores y trabajadoras vascas en particular. Un grupo, además, con la necesaria voluntad y determinación para hacer frente a los aires de involución que quieren imponer las derechas del Estado español. Venimos de una legislatura frenética, marcada por la pandemia, la guerra de Ucrania, el aumento generalizado de los precios, la crisis energética, la emergencia climática o el siempre presente debate sobre un modelo territorial incapaz todavía de reconocer y adecuarse a la naturaleza plurinacional del Estado. Sigue siendo, pues, absolutamente imprescindible dar continuidad al camino y al trabajo que los y las representantes de Euskal Herria Bildu hemos desarrollado estos cuatro años en el Congreso y el Senado. Este pueblo se juega mucho en estas elecciones. Hemos demostrado con creces que priorizamos los intereses de la ciudadanía vasca sobre cualquier otra cuestión o interés partidista. Hemos demostrado que es el bienestar de la ciudadanía vasca lo que guía nuestra acción política y hoy, aquí, podemos decir con claridad que, aunque nos hayan puesto muchos obstáculos en el camino, no han logrado alejarnos ni un ápice de los objetivos marcados hace cuatro años. Hemos demostrado nuestra capacidad de negociación y acuerdo con diferentes y nuestro compromiso con la palabra dada. Euskal Herria Bildu ha vuelto a demostrar que dice lo que hace y hace lo que dice. Durante esta legislatura hemos alcanzado acuerdos significativos que hasta hace poco parecían imposibles. Hemos acordado una ley de vivienda que otorga a los ayuntamientos e instituciones vascas herramientas que permiten limitar los precios abusivos de los alquileres, declarar zonas tensionadas y poner coto a los fondos buitre. Hemos acordado el incremento de las pensiones no contributivas, el aumento de las pensiones mínimas de viudedad y la subida del salario mínimo. Hemos logrado una ley de memoria democrática que garantiza a las víctimas del franquismo la reparación que merecen desde hace décadas y convierte en centros de memoria lugares emblemáticos y simbólicos para la ciudadanía vasca. También hemos conseguido la gestión para las haciendas vascas de los impuestos a la banca, eléctricas y grandes fortunas, así como medidas para evitar la deslocalización de empresas y garantizar la devolución de las ayudas públicas obtenidas. Hemos conseguido que transferencias pendientes durante décadas estén hoy gestionadas por los gobiernos de Gasteiz e Iruña. Todas estas medidas encaminadas a mejorar, todas estas medidas encaminadas a mejorar las condiciones de vida de la ciudadanía no serían posibles sin el impulso, la voluntad y la fuerza negociadora de las izquierdas soberanistas. Por eso, hoy volvemos a insistir en la paradoja que atraviesa en este momento histórico la política del Estado español. Sin el concurso de las izquierdas independentistas vasca o catalana, no hay gobierno de progreso posible en el Estado español. Sin las izquierdas soberanistas, no hay políticas públicas de izquierdas en el Estado español. Euskal Herria Bildu es la única garantía para hacer frente a la agenda reaccionaria de las extremas derechas españolas. Euskal Herria Bildu. Es la garantía para avanzar en políticas progresistas con valentía y sin tibieza. Porque si no lo hacemos nosotros y nosotras, nadie va a defender los derechos e intereses de la ciudadanía vasca desde la izquierda. El 28 de mayo iniciamos un nuevo ciclo político, convirtiéndonos en la primera fuerza política de Euskal Herria, gracias al apoyo de más de 364.000 personas. Y el 23 de julio jugaremos la segunda vuelta de ese partido. Por eso queremos invitar, con la ilusión y confianza adquirida, a que el pueblo vasco refrende, en otra gran noche mágica, su confianza en el proyecto político que representamos. Necesitamos más fuerza para llevar a cabo cambios profundos y estructurales que transformen este sistema económico y social que sigue ampliando la brecha entre quienes sobreviven para llegar a fin de mes y quienes no tienen vidas, no tienen vidas suficientes para gastar su riqueza. Cambios valientes que reequilibren la balanza a favor de las mayorías sociales, porque lo nuestro no son palabras huecas y promesas falsas, nos avalan los hechos. Dimos nuestra palabra a la ciudadanía de que haríamos todo lo que estuviese en nuestras manos para mejorar sus vidas, que haríamos todo lo posible para responder a sus anhelos y necesidades. Así lo hemos hecho siempre, anteponiendo el país, las personas, al partido. Y así seguiremos haciéndolo a partir del 23 de julio con la misma ilusión y determinación. Las próximas semanas nos jugamos mucho. Están en juego nuestros derechos nacionales y los derechos de la clase trabajadora. Nosotros y nosotras nunca fallamos. El 23 de julio lo volveremos a hacer entre todos y todas. Ustayaren Oguitairúan, Berriro e Guingodugú. El 23 de julio construiremos sonrisas y volveremos a vivir una noche mágica.